Wait. Orain ikusiko duzuen zirkuitoa erresistentzia lantzeko balio du. Guk erresistentzia entzuten dugunean gutxi gorabehera badakigu zer den, gure gorputzak ahalegin bat korrika egitea, igeri egitea edo bizikletan ibiltzea bezala. Denbora luzez mantentzeko duen gaitasuna azkar nekatu gabe. Gainera, bi erresistentzia mota daude. Alde batetik, erresistentzia aerobikoa, gainera oxigeno asko erabiltzen da, adibidez korrika, lasai, igeriketa eta abar. Beste aldetik, erresistentzia anaerobikoa gorputz denbora mozten ariketa gogor bat egitea ahalbidetzen duen gaitasuna da. Honetan ezin da oxigeno asko hartu, gainera denbora gutxian neke asko sortzen du. Hala nola, esprintak, abidura ariketak, gautiak eta abar izan. Ahora que sabemos qué es la resistencia y cómo la podemos poner en práctica, vamos a ver si se puede beneficiar a nuestra salud física y mental y por qué. El entrenamiento de resistencia es esencial y beneficioso para la salud, ya que mejora la fuerza física, fortaleciendo los huesos y haciendo que el cuerpo sea más resistente a las lesiones. También mejora la capacidad para realizar actividades cotidianas sin cansarse tanto. Además, ayuda a mantener un peso saludable. Gainera, osasun mentalari ere laguntzen dio. Adibidez, estresa murriztu egiten du eta, ondorioz, ongizatea handitzen du. Halere, frogatuta dago hobeto lo egitea lortzen duela, baita eguneroko kontzentrazioa ere hobetzen du. Horregatik, erresistentzia lan bat zure rutinan gehitzen baduzu, zure gorputza eta buruari laguntzen diozu. Animatu!